Bueno, ba, atzo nahiko haserre bueltatu ginen etxera, plataformako kideak, ba, alde batetik, bueno, ba, asteazkenero ospatu beharko zen organoko bilera hori ospatu etzelako, ez? Haserre gaude, ba, guk gure proposamena eraman nahi genuelako, bueno, gure beraien proposamenen erantzuna eta gure proposamen berria eraman genuen, eraman nahi genuen atzo bilera horretara eta ez genuen aukerarik izan, ez? Baina, bueno, nolabait berresten digu gure iritzia organo horren inguruan, nolabait esan genuelako ez zela negoziaketa mai bat, argi gelditzen da, ez dela negoziaketa mai bat eta ez dela negoziaketa bat egiten ari, azkenean nolabait irudikatu nahi dute negoziaketa faltsu bat, eta bueno, ba, ez dugu fororik non islatu hori, ez, harrituta gaude, bilera hori egin ez izana, alde batetik organoaren sorreran hitzartu zelako, asteazkenero bilduko ginela, eta gu gonbidatu bezala parte hartuko genukela, organo horretan ba gatazka bideratu bitartean, ez? Eta bueno, ba beraiek izan dira beraien arauak errespetatu ez dituzten lehenengoak, ez? Leporatzen digutela azkarregi jo nahi dugula gure aldarrekapenekin, ez? Geldiago jutea eskatzen zaigula edo pazientzia izatea edo konfiantza izatea politikoki egiten ari diren mugimenduetan. Argi dago azkeneko bi legegintzaldietan 0-3arekiko konpromisoak jasota zituztela, legegintzaldian egin beharreko konpromisoak eta ez dituztela egin, hori da realitatea. Eta orduan ezin digute eskatu konfiantza izatea orain arte bi legegintzalditan zehar bete ez badute adostutakoa, ez? Argi dago ekonomikoki hau elikatu behar dela, baina ekonomikoki nahiko modu nahikoan elikatu alizateko konpromiso politiko bat egon behar duela, ez? Eta borondate politiko bat, eta momentu honetan ez dago borondate hori, ez? Argi dagoena da kolektibo honi asko zor zaiola historikoki 20 urte daramagu borroka honetan eta asko zor zaigula eta orain eskatzen ari garena erabat zilegia dela, ez? Eta hori ezin digute ukatu.